Javier, amak kobreta eban naiten alarguntasun eta diputaziotik? Baizera. Izebez? Zeta gipuz. Handik izta izen bat urtera zizan, miren kobreta, baina... Eta hide, petzeta eta zen mazan, lehenko bazitzi, ni baina behatzi euro. Jone, behar gituen. Baina, gero, osea, zuek azteko eta ez behintzet, ez ba, amak ez zer zeuken. Etxi beken du iotzen, Dana. ez ebestotzen emoten, ez alargunta. Da bizimodu zelan ataban amak, basarzen biharrien? Basarretetan ebilezan, biharrien. Ni bildu ninoen, lehenengo, bera aiden etxera, arakaldora. Hane, honitzen ni, luzero, ez da izan denpora. Gero handik etorritia, hemen etxera eroge garrera. Claro, eskolan ite ben, bai. Eta ama, basarrik goten zan, biharrak egiten. Ba, tajorri eta barra gote zan da, Bai. gari goten da. Zan eken izena, zuen ama? Katali. Katalina, zer gehiago? Goaizti. Baristi zan. Goi barkua.